eta hozen, udadak eta hau batez, behin berriro ere bere gaitzespen adirazi nahi izan du. Eta berriz ere aldarrikapen batekin emakumeen askatasunaren alde, hiri honetan emakumeak aski izan daitezen. Hori da izan ere irudikatu duguna hemen, bost minutuko isilune honekin, atzera pausorik emateko asmorik ez daukagu da. Urtean zehar eta bizitzaren orden guztietan eta baita jaietan ere horrelako portaerak desagertu egin behar dira dako gure hirian, eta emakumeak aske sentitu behar dute dako gure hirian.